egunon. Ni saiatuko naiz gauza zehatz batzu behintzat erakusten. Ni ezagutzen azuenak eta hiltzen naizena da, iruzpala urte da mazkit, batetik bestera gurasoentzako saioak eta egiten, zaldiak eta horrelako gauzak. Eta nire esperientzia izan da, horrelako saioetan, hasteko guraso badutela interesa, elebitasunaren eta horrelako gaien inguruan, kezka gurasoen aldetik eta interesa badaola. Bestetikan, saiotara askotan irakasleak hurbiltzen diala, gurasoak baino gehiago, enbat itzaldi eta enbat saioetara, irakaslearen aldetik ere badagoela interesa eta kezka gai hauen inguruan, eta modu horretako saioak oso gauza osagarriak dira. Azkenean hurbiltzen dian gurasoak, eta hurbiltzen dian irakasleak. Baina gai hauen inguruan, eta ikusita atzo eta gaur hitz egiten ari garen kontuak, badola kezka bat eta merezi dula gai hau bestera batea lantzak. Eta ordutikan, ari naizena da, hainbat lekutan, hainbat ikastetxetan eta gai honen inguruko, hauek lantzen irakasleak. Bi bidetatik, zer egin behar genuke ikastetxetik, lehenengo galdera, nik behintzat erantzuten saiatzen naizkena. Eta da, bat, oinarrizkoa, gurasoen mezuak argi ematea. Hau da, zein helburu dazkau ikastetxetik, zer lortu nahi dugu, hizkuntzei dagokionez, ezagutza aldetik, erabilera aldetik, zein helburu dazkau, eta zer espero duen beraien gandik, gurasoen gandik. Eta nik uste askotan mezuek garbi bintzat ez diala ematen, argi bintzat ez diala ematen, eta gurasoek kezkak hor dauzkela, interesak hor daudela, eta askotan ez diala argitzen modu honetako mezuak eta ez diala behar bezala ematen. Orduan, oinarrizko nik uste dut gurasoen mezuak argi eman behar zaizkiela. Eta osagarria, izan horitzak gurasoei, hainbat tresna, eskaintza. Hau da, gu nahi dugu gurasoekin elkarlan hori, gu bilatzen dugu ikastetxe bezala, irakasleok, nahi dugu gurasoak gure norabidean aritzen, nahi dugu gurasoekin aritu. Orduan, guk hartu beharko dugu iniziatiba eta gu saiatu beharko dugu hainbat tresna eskaintzen, bideratuko dutenak elkarlan hori, harreman hori, gure norabidean aritze hori. Orduan, bi gauza horiek landu daitezkela. Ikastetxearen zer egina da, gurasoen ganera egitea, izaten da beste kezka bat edo beste galdera bat, askotan sortzen dena, esan dezagun, beste ardura bat gehiago hartu behar du ikastetxeak lehen didazka honetaz gain, irakasleo dazkazuen etaz gain. Orduan, ikastetxeetatik aurren hizkuntzen eta ezagutzan eta jokabideetan eragin nahi dugu, hori nik uste garbi dagoela, gaina jokabidei dagokionez, hizkuntza jokabidei dagokionez askotan esaten dugu. Euskaren erabilera sustatzea, baina horren atzean jokabide zehatzak daude, gauza zehatzetaz ari gara, nahi dugu irakasleokin euskaraz egitea, nahi dugu lagun artean gelan eta patioan eta daudenean euskaraz egitea, nahi genuke kalean dabiltzanean beraien artean euskaraz egitea, edo nahi genuke norbait beraien gana euskaraz zuzentzen balima da beraiek euskaraz arraitzea, edo horrelako hainbat eta hainbat jokabide hon daitezke sustatu nahi ditugunak. Hori eta zaria eta jokabide batzuk eragin nahi ditugu. Eta ikastetxeak izan dezaketen eragina baino handiagoa da familiena. Eta horretik oso ondo etorri pelok egin du aurkezpena. Nabarmen utzi du, azkenean familien eragina baino, ikastetxen eragina baino handiagoa dela familiena. Hori nabarmen. Nolaite, eta askotan esaten dena da, eskolari gabe ezin da, eskola bakarrik ezin du. Bi puntu horiek. Orduan, ikastetxeak izan dezaketen eragina baino handiagoa denez familiena, komunidad gurasoei argia saltzea, zein diren ikastetxearen helburuak, eta ikastetxearen helburuekin bat egiten badute, nola jokatzen nahi genukeen. Gero besteak kaso egiten dituzten edo ez, baina bintzat esan ingo dio. Esaten diagun neurrian eta gauzak eskaintzen dizkegun neurrian, lortuko dugu batzuk gure norabidean aritzea, beste batzuk ez, baina bintzak gu eman ditzakegun urratsak ematen ari geha. Kontutan hartuta baita ere, eta aipatu da, eskola muga ditula. Hau da, aurren eta ikasleengan eragiteko muga balin madazkau, gurasoengan eragiteko mugak handiagoa dira. Hartu dezagun hori, baina bintzat egin dezakeguna, egin dezagun ondo. Hori izango litzake lehenengo. Zein diran eman beharreko mezuak? Hainbat egon daitezke, ez da sakonduko, informazio osagarria nahi bazen dute, hainbat tresna daude gaur egun ja landuta, honen inguruan, esku horriak, bideoak, interesa balin baukazue, baina pasara dezakegu hori guztia. Baina gutxi gara era, bi multzotan banatuko dugu. Bat, guraso euskaldunena, hau da, gurasoak euskaldunak dianen kasuan, zango dugu, zenbala ben hizkuntza jokabideak, axola, baldin mazaizkie, eredu izan behar dutela. Berez oso nabarmena dela hori. Hau da, ez bazaizu inporta, lagunen artean nola egiten duten, zurekin nola egiten duten, pertsona euskaraz egiten balin badio norbaitek nola erantzuten dion, ez balin mazaizu inporta momentu horietan, zure seme alabek ze hizkuntza erabiltzen duten eta nola jokatzen duten, nik ez daukat zer eginik, zetzaizu inporta. Baina inporta balin mazaizu, eredu izan beharko ez. Hori izango litzake guraso euskaldunei eman beharreko mezua. Gero bestea da,
hau modu goxo batean, erakargarri batean, nola aurkeztu, nola eskaini laguntza hori egin dezaten, horri begira. Baina guraso asko eta asko dira, eta denok ezagutzen ditugu, bi guraso euskaldunak izan da, elkarren artean gaztelanez egiten dutenak, horrelako kasuak hainbat eta hainbat dira, gauza hauek esan beharko genizkiek, modu batea edo bestera. Eta bestera, euskaraz ez dakiten gurasoen kasuan, aliketa euskara gehien eskaintzeko, eta euskarareko aliketa harreman positiboan eskaintzeko seme-alabei. Orduan, aliketa euskara gehien eskaintzera begira, bat izango litzake euskara ikastea. Eta euskara ikastea eta euskara erabiltzea seme-alabekin. Hortan indarra jartzea ondo dago, baina ezin dugu hortan bakarrik mugatu. Zer badaki guraso askok ez dutela euskara ikasiko. Orduan, ezin dugu hortan mugatu eta gaina badaude beste hainbat bide seme-alabe hizkuntzareko jarrera eta jokabide eta egokiak transmititzeko. Ez da eredua izatea bezain garrantzitsua edo egokia, baina ez dago gaizki. Adibide bezala, eta sarreran ikusiet Barakalduko ikastetxe bateko hizkuntza normalizazio teknikaria kontatu zian adibide bat, sortu dute gurasoekin antzerki talde bat. Gurasoak erdalduna dira, baina antzerki euskaraz egiten dute, euskaraz lantzen dute. Orduan, euskarazko ez dute ikasiko, baina bintzat aurrentzako antzerki horiek balantzen dituzte euskaraz. Eta gero, aurrean, antzestuko dituzte jaialdiren batean. Hor ja, transmititzen ari dira jarrerak egokiak dira, baina batez ere, nik uste den detena kasu hortan, beraiek euskararekin duten harremana horren beste aldatzen da. Ez zerrez edukitzetik harreman positibo bat, harreman on bat dauke euskararekin, seme-alabei transmitituko duten euskararekiko harremana askoz positiboa izango da baita. Askoz positiboa izango da. Horrelako gauzak oso egokia dira baita ere, guraso erdaldunen kasuan. Eta bigarrena izango litzake kezkak argitzea. Ez hau da niretzako beste puntu, behin da berriz azpimarratzen dutena, eta oso garrantzitsua. Gure mezuak eraginkorrak izan daitezen, gurasoen kezkak argitu behar ditugu. Hau da, gu esaten ari guraso erdaldunei, eskola ez da nahikoa, eskola horrez kanpo jarduetan euskarazkoak eskaini, euskariko aktiboak izan, aldizuen euskara gehiena erabili, eta guraso erdaldun askoren kezka, da, ea beraien seme-alabek gaztelania ondo ikasiko dute. Orduan, kezka hori ez baldin badugu argitzen, oso zaila da beraiek euskariko aktiboak izatea. Argitu ezagun kezka hori, eta lagundu ezaion gero euskariko aktiboak izan daitezen. Hori argitzen ez dugun bitartean, oso zaila da gurasoei motibatzea. Horri egon nintzake puntu bat. Orduan, kezka horiek argitu beharko genituzke. Ingurune aztertuz eta gure esperientzia begiratuz, zeintzu dira guraso euskaldunen kezkak, hain badaude. Zeintzu dira euskaraz ez dakiten gurasoen kezkak, hain badaude. Bueno, euskaraz ez dakiten gurasoen kezka nagusiena, denodak izan bezala, nola lagundu eskolako lehenekin, adibidez. Beste hainbat eta hainbat kezka daude, jasota daude, landuta daude, informazio hori, orduan, garbi baldin badauzkagu kezka horien erantzunak, aurrera egin dezakegu. Hori izan ditzake. Orduan, abiapuntuko idea, irakasleek eman beharreko mezuak eta kezken erantzunak argi izatea. Oda, irakasleo formatzea, eta irakasleo garbi izatea, zeintzu dian eskola bezala eman nahi ditugun mezuak, eta ze kezka erantzuteko prest egon behar dugu. Horiek landu beharko genituzke. Eta aukera bat izan daiteke, mezuak ematea eta kezkak erantzutea horretarako aukera sortzen bada, hau da, galdetzen baldin badiate edo egoerek sortzen baldin bada, emango ditugu mezu horiek, hori oinarrizkoa da, nik uste hori lortu beharko genukela oroar, eta beste aukera bada, plan baten barruan txertatzea hau guztia. Hone, ja beste pauso batzuk eskatzen ditu, baina lekutan bai, eta gero eta gehiago da planak egiten, mezu hauek, kezka hauek, hainbat tresna, hor txertatzeko. Eta orduan esan, 2 urteko aurren gurasoei zen mezu emango dizkio, guraso euskaldunak ez dian, 3 urteko aurren gurasoei, 4-5 urtekoenei, 6-7 urtekoenei, hainbat hor sartu daiteke plantxo baten barruan. Hori egin ezkero, aukera ematen digu tresna osagarri batzuk erabiltzeko mezuak ematerako garaian. Hau da, badaude eskurria, badaude bideoak, gidak, hitzaldiak, nahi dizuten tresna mordo bat ari dira sortzen etengabe, eta asko interneten daude, orduan interesa bezute erresa da lortzea, hainbat eta hainbat tresna ari dira sortzen, guk gurasoei mezuak ematerako garaian erabili ditzakegunak. Ume elebidunen euskaldunentzako, aurre elebidunen gurasoentzako eskuliburua, ez dakiz zer, hainbat eta hainbat tresna daude, mezuak bertan agertzen dianak. Orduan, guk mezuak ematerako garaian, oso tresna osagarriak izan daitezke, guk erabilia izateko, irakasle moduan. Eta beste izango liake gurasoi tresnak eskaintza. Hau da, proposatzen diegun norabidean aritzea errazteko, eta elkarlanerako eta eragile izateko bideak emateko. Hainbat tresna eskaini ditzazko, adibidez, euskara ikasteko informazioa. Euskaltegiei buruzko informazioa,
beka balin badaude beken informazioa, ikastetxean gurasoentzako euskara ikasteko taldeak osatzen balin badira hortara motibatzea, hainbat tresna, eman nahi dizkigun mezuen norabide horretan aritzea erraztuko dietenak. Jolas ikastaroak, berdin ez, jolas ikastaro bat eskaintzen balin badeu, guraso eradunek ikasiko dituzte jolas batzuk, seme-alabekin erabili ditzazketenak euskeraz, edo guraso euskaldunentzat ere, oso etorrezko zaizki harreman horietan eta euskararekin jolasteko eta hainbat bide emateko. Eskola orduz kanpoko euskarazko jardueren informazioa, hau da, nahi balin badeu eskola orduz kanpo euskarazko jarduerak aukeratzea, eskaini ezagun informazioa, ze jardu dituzten beraien inguruan, euskaraz dianak, kirola, antzerkia, musika, dana dalakoak. Abestian CD-ak, antzerki taldea, eta zer, hainbat eta hainbat tresna badaude eta sortzen dira, eman nahi ditugun eta erantzun nahi ditugun kezken osagar. Orduan, hainbat informazioa eman dezakegu bideo horretatik. Orduan, labur bilduz, gurasoak irakasleon norabide berean arituko balira ezagutza eta erabilera helburuetara iristeko askoz baldintza hobeak genituzke, garbi dago, eta hori lehengo datuekin ere ikusi dugu. Gurasoengan gure eragina mugatua da, baina gutxienez nahi genukena argia azaldu beharko diegu, eta albadida bat planifikatuta. Plan oso xumeak nahiko izan daitezke horretarako. Eta tresna batzuk eskaintzea, oso proposa da, mestu horien osagar. Orduan, hau da pixkan ere aurkezpena, gero tresnei buruz eta aritu gaitezke, baina nik bai hemendik ikusten dutela bidea, guk hau hartzen balin badago aia puntu bezala, edo horrelako hainbat bide, honek bai eman dezakela bidea gero gurasoekin elkarlanean eta aritzeko. Ja ez gara eskatzen bakarrik ari, bezik egan mezu batzuk ematen, kezka batzuk argitzen, eta giro bat sortzen, gero elkarlan bat sustatu izateko. Hainbat lekutan ari dira, modu honetako planekin eta beste hainbat lekutan ari dira, hainbat esperientzia eta daude. Nik horrela gehien landu detena izan da hemen Karmelo ikastolakoa, Santutxuko ikastolakoa, eta horra ez egin da 6 ikasturterako plan bat, oso helburu xumeekin, hainbat esku horri eta prestatu dira, eta ardatza da irakasleak jungo diala hainbat mezu ematen eta hainbat kezka erantzuten ikasturtez, eta hainbat tresna eskaintzen, horrelako zerbait egitea. Ez du indar gehiagi eskatzen, baina bai irakasleen aldetik ere, irakasleei eskaintzen die gurasoen aurrean, hainbat egoeretarako eta hainbat bideetarako, bideak irekitzea, mezuak emateko idea garbi edukitzea, irakasleentzako ere lagungarria izaten da